Gaur, Euskal Herria Bilduko ordezkaritza bat, hemen Irundik Hendaiarako muga honetan batu gara. Harrera sareako kideekin be elkartu gara, jakiteko bertatik bertara migratzaileekin gertatzen ari dena muga inguru honetan. 8 dira hildako pertsonak, euren familia eta lagun guztiei gure samina eta gure preokupazioa adierazi nahi diegu. Eta argi eduki behar duguna da, hemen gertatzen ari dena politika migratzaile konkretu batzun ondorioa dela. Politika migratzaile batzuk kritikatu duguzenak eta maiganeratu duguna arazo bat daukagula, arazo handi bat, eta bai Europan, bai Madrilen, bai gure legebiltzarrean, behin eta berriro ekimen ezberdinekin beste politika migratzaile batzuk behar ditugula aldarrikatu dugu. Azkenean, migratzaileak pertsonak euren bizitza hobetu nahi dabenak, euren etxeetatik, euren herrietatik ateratzea normala da, orain arte gertatu da eta gertatuko da. Hau lotu ezinezko kontu bat da, beraz, egin behar duguna da politika migratzaile egokiak, eurei ahalik eta biderik seguruenak eta ordenatuenak errazteko eta zelan ez ikuspegi giza eskubideen errespetatzen daben ikuspegi batetik, beraz, ekimen ezberdinak orain arte onartu dugu, adibidez Madrilen desagertutako pertsonen familia artekoei arreta egoki bat emateko bulegoak irekitzea eskatu genuen, hori aurrera atera zen, onartu zen, baina oraindik ez da errealitate egin. Eskatuko dugu, jarraituko dugu horrelako zerbitzuak eskaini behar dira aldarrikatzen, eta baita ere senatutik asmoa daukagu hurrengo hilabeteetan beste proposamen zehatz bat maiganeratzeko. Daukagun egoera honeri lehenbailehen jarri behar dutzagulako irtenbide bat.